Gernika-Lumoko Bakearen Museoak bere ordutegia aldatu du. Apirilaren 14tik 30 museoa bizitatzeko ordutegia honako hau izango da. Asteazken eta ostegunetan goizeko 10:00 arratsaldeko 3 arte, ostiraletan arratsaldeko ordu 2:00 6 arte, larunbatean eta igandean goizeko 10:00 arratsaldeko 3 arte, eta astelehen eta astearteetan itxita egongo da. Museora sartzea itxi baino ordu erdi lehenagora arte izango da eta edukieraren aldetik 8 pertsona 10 minuturo sartu ahal izango dira. Memory Tour Gernika ibilbideen kasuan apirilaren 14tik 30 ordua, hizkuntza eta ibilbidea aukeratu ahal izango dira aldez aurretik erreserba eginda. Honako hauek dira ordutegiak. Ostiraletan 10:00, 12:00, ordu 1:30, 3:00 eta 4:00. Ibilbide bi daude, babesleku antiaereoena eta Picasso eta Gernikarena. Eta azkenik aukeratu ahal diren hizkuntza biak euskara eta gaztelera dira. Era berean, Bakearen museotik azaldu duten moduan, museora hurbiltzen den edozeinek oroimenerako binetak aldi baterako erakusketa ikusteko aukera izango du.